Mi raccomando, un Shakespeare per Basso edo hilo bat zuki bat, eta emango dugu eraz Hamlet, Donostian, gaur egungo Hamlet, hori baita titulua, ez? Bai. Zaten alde titulua, ja? Gaur egungo tragedia bat. Hori da. Eta edo inigo esaten zuen bezala, edo onderri fusek esaten zuen bezala, bihotza baitzen duen Hamlet bat, eta maiten dugu gazte zenan, egian, ostegunean, ostiralean, larun batean eta egendean, arratxaldeko, zozatean. Eta gira, hiru talde, Arte Drama, Le Petit Atepen eta Deja Vu. Eta esango nuke, Joan, edo ez Joan. Hori da, hau da galdera. Eta uste, joateako. Bai, bai.